Bai ikusi dut ja bi talde egin direla, eta hori gertatu denez, daukat nolabait feeling gehiago batzukin beste batzuekin, baino. Niri ez zaiz gustatzen taldeak egitea. Batzukin neuke afinitate gehiago beste batzukin baino. Mikel eta Alvaroekin kriston konexioa duki dugu, erlazio bikaina. Nik ez nuke esango taldetxo bat osatu deula, baino bai, igual, konfidantza gehiago hasi naizela eukitzen behaiekin. Dakau como grupito bat da gea Mikel, Alvaro, Arrate, Itxaso, Aritz-Toni. Baina izan da inkonstiente, bi talde. Igual gure harremanako beto direla horrela. Nik uste dute pina egin dugula Mikel, Alvarokin eta Aritz eta Estirekin. Piramide bat eginik, Jon maila, goian egongo zen, eta gero Xandra eta Eider. Eta hori. Eta gero bigarren postuan erotu Xandra kokatuko nun, eta gero Eider. Alaitz, uste dut, Alaitz dago bakarri. Gehien bat Xabi, Sandra eta Eiderrekin egon naiz. Ez zaiz gustatzen jende bakarrikan egotea, orduan Alaitz adibidez oso neska jatorra iruditu zait, pixka lotxati hasieran. Gutxien egon naizen pertsonekin agian izan daiteke Esti, Arrate eta Itxaso. Bere tokian jartzen eta ulertzen diot. Hasieran gainera esan nun, igual izkar gehiago edo feeling gutxiago izango nukela Alaitzekin, baina ezagutu dut eta horren eta hobeto, oso jatorra da. Momentuz, impresio hoberena Xabik eman dit, denbora gehien pasa baitut berarekin, eta gehien ezagutzeko aukera izan dut. Pina egin dugu pixkat, baina besteokin ez daukat zozer kontra ez dakit. Nominatzeko gara iristen denean, ez dakit duda asko izango ditut.